Eguerdion, ongi etorriak, bizitzari zentzua aurkitu nahiez, Arantzazura etorri zeraten guztioi, ongi etorri beroa. Hilda gerorako itxaropenik izan aldezakegu. Dena galdua ote dago, hilezkero. Galdera zorroz eta kezkagarria. Ama Birjinaren zeruratzea fededunaren aitorpen oihua da. Gizakia ez da hilobiaren janari. Jesusen berpiztearen jarraipena da Ama Birjinaren zeruratzea. Gizakiaren susmoa fedeak baieztatzen du. Badago etorkizun bat gizakiarentzat. Kristorengan eta bere bitartez Mariarengan gertatu den etorkizuna. Mariak bere egin zuen Jesusen hitza, bihotz barruan gorde eta azkar-azkar agindu zitzaionera bidean saiatu zen. Ta gaur, helmugara iritsi dela esan dezakegu. Jainkoak izakientzat prestatua daukan etorkizuna agertzen digute Jesusen igoerak eta Mariaren jasokundeak. Guk ere agindu zaigunera iritsi nahi dugu. Bidea Jesusek erakutsiko digu, Jesusek markatuko digu. Ireki dezagun ba geure bihotza Jesusen esanera. Hasi gaitezen kantuz, zeru lurren egirregina piztu zaigu Jesus jauna. Zuti jarrita kanta dezagun. Zeru lurren erregina, aleluia, aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Zuregandik sortu dena, aleluia. Ilobitik zutitu da, aleluia. Denok, zeru lurren erregina, aleluia, aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Otoizazu seme jauna, aleluia. Gugan dadin bizi barna, aleluia. Denok. Zeru lurren erregina, aleluia, aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Mariaren seme eta gure salbatzaile den Jesu Kristo gure jaunaren grazia izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Maria gu bezalaxe Jesu Kristoren Pasko misterioak salbatu du. Guk ere Mariak bezala jaso dezagun Pasko doain salbatzailea eta jo dezagun jainkoaren errukitara. Jesus jauna,
gurutzeko odolaz, aitarekin adiskidetu gaituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gurutzetik ama Maria, gure amazat eman diguzuna. Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna, aitaren eskuinetik, Maria zure ondora jaso duzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Eta bakean lurrean arengoko gizonei, hainaundita eder zaitugulako, gorazu, bedenkatuazu, gore espenzuri auspezagur, eskerra zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzi alduna. Denok. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna jainkoaren bildo, zaitaren seme. Zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuken zenduzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuin aldean, jarriri zaudezu, erruki jauna. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Zubakarri santua, zubakarri jauna, zubakarri goigoikoa, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Gloria, Gloria, in
excelsis Deo, gloria, gloria, in excelsis Deo. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, zeruko ospera eraman zenuen gorputz eta harima, Maria Virginia sortzez garbia, zeure semearen ama. Egizu, goiko ondasunak bila ditzagula beti, zeruko ospean parte izan dezagun arekin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsiko irakurgaia Elizari buruz ari zaigu. Historian zehar Eliza Kristoren bidea erakusten ari zaigu, berri ona adieraziz. Maria da Elizaren ezaugarri. María es el gran símbolo de la Iglesia, mensajera de la buena noticia. Entzun dezagun. Apokalipsia liburutik. Ireki zen jainkoaren santutegia zeruan, eta haren itun kutsa agertu zen santutegian. Seinale handia agertu zen zeruan, emakume bat eguzkiz jantzia, ilargia oinazpian, eta 12 izarreko koroa buruan. Haurdun zegoen, eta erdiminez eta urgintzako oinazez garrasika ari zen. Beste seinale bat ere agertu zen zeruan, erenzuge gorri handi bat, 7 buru eta 10 adar zituena, eta buruetan koroa bana. Bere izatzez zeruko izarren erena arrastak hartu eta lurrera jaurti zuen. Erenzugea aurrea izateko zegoen emakumearen aurrean gelditu zen jaio orduko semea irensteko. Emakumeak semea izan zuen, herri guztiak burdinazko makilaz gobernatuko dituena. Hartu zuten semea eta jainkoaren tronuraino eraman zuten. Emakumeak berriz, basamortura egin zuen iez, han leku bat prestatua zion jainkoak. Orduan, ahots handia entzun zuen zeruan esaten, orain etorri dira gure jainkoaren salbamena, indarra eta erregetza, eta beraren Mesiasen agintea. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. zure eskuinean zutik ere, horregina non dagoen. Denok. Zure eskuinean zutik ere, horregina non dagoen. Errege alabak dituzu, zeure aukeratuen artean, zure eskuinean erregina, urre finez apaindua. Denok. Zure eskuina ez horregina non dagoen.
zeure herria eta aitaren etxea. Zoraturi dago erregea zure edertasunaz, bera duzu jaun egiozu hauste ezagun. Denok. Zure errinea zutik ele, horregia zutagoe. Mariaren jasokonduea, Kristoren berpizteari lotua dago. Maria da gizaki berriaren bide erakusle, hala esango die San Paulok Korintokoei. El recuerdo de María en la liturgia cristiana es estimulante, en orden a la liberación, hasta lograr la plena salvación. San Paulo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, piztu da Kristo hilen artetik, heriotzatik piztuko direnetan lehen fruitu. Izan ere, heriotza gizon baten bidez etorri zen bezala, gizon baten bidez etorri da hildakoen piztuera ere. Eta Adanekin duten elkartasunagatik gizaki guztiak hiltzen diren bezala, Kristorekin duten elkartasunagatik denak itzuliko dira bizira. Baina bakoitza bere garaian, lehenengo Kristo, lehen fruitua denez, gero Kristorenak, hau berriro etortzean, gero azkena izango da, Kristok jainkoaren kontrako nagusitza, aginte eta indar guztiak eserestu ondoren, jainko aitari erreinua emango dionean. Kristok errege izan behar baitu, jainkoak etzai guztiak haren oinazpean ipini arte. Azkena ere eserestuko den etzaia heriotza izango da. Izan ere, gauza guztiak haren menpean jarri ditu jainkoak. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Mariaren haundiesten dut kantua, berpiztearen abestia da. Jainkoak munduko zuntzik eta guztiak gaindituko ditu. Mariaren jasokundearen fedea, oinarrizko aldaketa baten konpromiso eta erantzukizuna da. Ara nolako helburua lortu dezaken Jesusen egintzak. Jesusen berri ona entzun nahi dugu. Presta dezagun bihotza, ireki dezagun bihotza, Jesusen hitz hori entzuteko. Zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok, aleluia. Aleluia, aleluia,
Maria zeruetara jasoa izan da. Ta pozik daude aingeruak. Denok? Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aitzazutik jauna. Aldi hartan, Maria jaiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batetara. Eta Zakariasenean sartu eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak sabelean. Espiritu Santuaz bete zen eta honela esan zuen oihu handiz. Bedenkatua zu emakumeen artean, eta bedenkatua zure sabeleko frutua. Nundik nire jaunaren ama nire gana etortzea. Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak sabelean. Zorionekoa zu, sinetsi dezulako. Beteko baidu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen. Handiesten du nire animak jauna. Pozaren pozez daukat nire barruna. Jainkoa bai da nire salbamena. Ikusi baitu mirabe honen ezerestasuna. Doatzu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek. Handiak egin bai dizkit ahal guztidunak. Santua da haren izena, eta haren errukia gizaldiz gizaldi beldur diotenen gana. Bere besoaren indarra erabili du, buruarroak zuntzitu ditu. Bota ditu beren aulkitik handizkiak, eta gora jaso ditu ezerezak. Ondasunez bete ditu goze zeudenak, eta esku utzik bidali asko zutenak. Bere gain hartu du Israel bere morroia, errukia gogora zaiola. Gure gurasoei alazien itzemana, Abrahami eta ondorengoei betiko esana. 3 hilabete inguru egon zean Maria Isabelekin, eta gero etxera joan zen. Jaunak esana, eskerra zuri jauna, Alleluia, Alleluia,
Kristau senideok. Kristau katolikoon fedean Mariak bere leku berezia du. Eta hori hain zuzen ere Jainkoak emakume hau bereziki gogokoa izan zuelako da. Mariaren hitzetan esan da, bere mirare ezerez honengan jarri ditu begiak. Gauza handiak egin ditu nire alde ahal guztidunak. Alde batetik, kristauok Maria espezialki gogoratzen eta ohoratzen dugunean, ez gara ari bera nolabait gurtzen. Ez da eroitzat hartzen ere, baina bestetik Jainkoak bere kreazio osoari begira Mariarengan burutu duen lan betea aitortu eta ospatu nahi dugu, motz gelditu gabe. Horretarako modurik onena Maria berarekin fede empatia izatea dugu. Eta hau esan orduko galdera datorkit. Gauza algera Mariarekin fede empatiaz bizitzeko. Horretan gure aldetik motz gelditzen gara seguru asko. Baina esango nuke horrexegatik ematen digula Jesusek amatzat gurutzetik. Emakume, horra hor zure semea. Horra hor zure semea labak. Mariari espirituzko ama izaten segitzeko misioa luzatzen dio bere semeak. Horrela, bera da Maria, gurekin fede empatian bizi daitekeena eta zinez bizi dena. Guri fedearen promesa sendoa eta garailea adorez mantentzen lagunduz. Bere eskutik hurbildu behar dugu gaurko jaia ospatzera. Honela, aldarrikatu zuen Pio Hamabigarrenak gaurko jaia. Jainkoaren ama sortzez garbia, Maria beti Virgina, bere mundualdia bete zuenean, gorputz eta harima zeruko ospera jasoa izan zen. Horrela aldarrikatu zuen Aitza Santuak, 1950ko azaroaren batean. Nola argitzen digute, ze testu ingurutan ipintzen digute irakurgaiek Mariaren jai hau. Lehenengo irakurgaian, bi seinale agertzen dira zeruan. Aurrenekoa emakume bat da. Jainko herria irudikatzen du eta ezaugarri hauek ditu. Jainko aintza du soineko, eguzkia. Munduko gorabeheren gainetik dago, ilargia oinazpian du. Eta jainkoaren garaipena berea duen egiazko Israel da. Horregatik ditu emakumeak 12 izarreko koroa buruan. Aldi berean haurdun dago, erdiminez, oinazez eta garrasika ari da. Bi alderdi hauek ditu jainko herriak, aintzazkoa batetik, baina bestetik mundu honetan oinazez betea. Bigarren seinalea herensuge gorri handi bat da. Jainkoaren kontrako gaitz eta indar guztien personifikazioa da. Biblian Satanas edo deabrua deitua. Bere ezaugarriak dira
gaizbideak antolatzeko eta kudeatzeko trebetasuna. 7 buruek hori esan nahi dute. Botere handi eta askotarikoa du, 10 adar. Eta garaipen sonatuak ditu, buruetan koroe bana. Kristau asko engainatzeko edo kikiltzeko ahalmena du, fede gabezeraino. Bere isatsez lurrera botatzen duen izarren erenak hori esan nahi du. Kristau asko eta asko galtzen ditu. Borroka gogorrean, herensugeak badaki non jo behar duen Jainko herria. Bere sustraian jo behar du. Horregatik, emakume haurdunaren aurrean dago, jaiotzear den semea irensteko. Haur hori Jesus da. Ez belengo haur gisa, gurutzean hila eta piztua baizik, goi-goiko jauna. Kristauak bere sufrimenezko bide apaletan, zenbaitetan martirizaren bidez, galtzaileak eta munduko pariak badirudite ere, Kristo piztuaren indarrez ari dira. Bere oinazetan partaide izanez eta bere heriotza berrituz. Eta horrela gertatzen ari dena, Paulok esaten digu. Kristauen artean horrela gertatzen den bitartean, Kristo errege izaten ari da. Jainkoak etsai guztiak haren azpian ipini arte. Horixe bera adierazten zaigu, lehenengo irakurgaiko emakumeak izandako umea, jaio orduko jainkoaren tronura eramaten duela esatean ere. Herensugeak, gaitz indarrek ezin dezakete ezer ume honen aurka. Ez da ume honen jarraitzaileen aurka ere. Jainkoak poz bikain hau ematen dio Elizari. Bere atsekabe ugarien erdian, bere ahultasun handietan bekatuak barne, Kristo garailea mundu honetan jaioarazteko poza ematen dio. Ez dira alperrik gure atsekabeak, eta ezinak eta minak. Elizaren misio hau hasi eta burutu duena Maria da, Jesusen ama. Eta misio horretan dirau oraindik. Gaur ospatzen duguna zera da, Jesu Kristoren garaipenak oso osorik eragiten diola bere amari. Eta badakigu, egiazko amak den eta duen guztia ez duela beretzat gordetzen, oso bestela baizik. Bere seme alabei ematen diela erabat. Mariak bere aintza guztian, jainkoak eman dion aintza horretan, ez du nahi eta ez dago eskaparatean jarrita guk miretsi zain. Beste mirespen bat du Mariak. Maria etengabe guregana eta gure alde ari den ama da. Batez ere sufrituen, gaixoen, etsituen, modu askotara mundu hontako errukarri guztien alde. Eta guretzat duen oparia eta altxorra bere sabeleko fruitua da. Orain Jesus jaun goigoikoa. Hau da Mariaren oparia guretzat. Eta Jesusenganako fedea. Hau ere Maria gure amaren oparia da. Berari aitortu zion Isabel lehengusuak, zorioneko bazu jaunak esan dizuna beteko dela sinetsi duzulako. Fede hau nahi du Mariak guretzat.
zuretzat, niretzat. Mariak berari jainkoak emandako zoriona nahi du guretzat, eta opari hori eskubeteka bihotza betez emanez ari zaigu zerutik. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea. Sinesten dut jauna, sinesten dut. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten dut jauna, sinesten dut. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten dut jauna, sinesten dut. Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Poz eta alaitasunezko egun argitsu honetan, egin diezaiogun otoitz zeruko aitari, erromes doan Elizaren alde eta mundu osoaren alde. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliza erromesaren alde. Jainkoaren doai ez beterik, Paskoaren argazki eder izan dadin gizartean. Eskadeza jogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Munduko ama guztien alde. Beren etxean eta beren lanean Mariaren argazki izan daitezen. Eskadeza jogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Gure elkarte eta familietan hil direnen alde. Jesusen Paskoaren argia goza dezaten betiko Mariaren ondoan. Eskadeza jogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Sufritzen ari direnen alde. Batez ere, tratu txarrez hil edo zauritutako emakumeen alde. Mariaren laguntzaz argia ikus dezaten. Eskadeza jogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Gerran ari diren herrien alde.
gozea eta behar gorria bizi duten herrien alde. Gaurko ospaketa hau, bake eta zuzentasunerako dei eta doai gertadakie. Eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Entzun jaunona zure elizaren eskariok, lagun iezaiozu gizadiari bere aintzazko helmugara iristen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Egigun otoitz, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu, jauna, eskaintzen ari garen pake eta gorespen sakrifizio hau. Jainkoaren ama santuaren zeruratze egunean eskaintzen dizugu, barkamena irits diezagun eta beti eskerroneko egin gaitzan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunagan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen.
Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gaur, Maria Virgina, jainkoaren ama, zerura jasoa izan baita. Egun batean, aintzaz betea izango den zure Elizaren hasiera eta irudia da. Bere itxaropen sendo eta poziturri du ura, oraindik bidean erromes doan zure herriak. Izan ere, ez duzu utzi hilobian usteltzen, zure semea bizi ororen sortzailea miragarriro sortu zuen ama. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santo, Santo, Santua jainko jauna, zerurrak beterik dauzka, zuren dizdira. Santo, Santo, Santua jainko jauna, bedeinkatu jaunaren gandik datorrena. Santo, Santo, Santua jainko jauna. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogiardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu baituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna,
mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose, Frantzisko gure gotzain ordearekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu, arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Amen. Zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Amen. Ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta irakatziari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zerua bezala lurrean ere. Emakuzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk etorrei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu tentazioan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari, ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Erruki jauna,
Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. emaiguzu pakea. Ona hemen, Jangoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena, bere aitarekin salbamen asmoa, Mariarengan, bere amarengan burutu duena, geure pozerako eta itxaropenerako. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu izbat eta sendatuko naiz. Jauna gure jainkoa bedeinkatuazu, zeru lurran egile bedeinkatuazu, guztien salbatzaile bedeinkatuazu, gure jabe zarata bedeinkatuazu, gure jabe zarata bedeinkatuazu. Jesus jainko semea bedeinkatuazu, gure gatik hil zara bedeinkatuazu, aitak piztu zaituta bedeinkatuazu, gure artean zaude bedeinkatuazu, gure artean zaude bedeinkatuazu. Espiritu Santua bedeinkatuazu, bizian bizigarri bedeinkatuazu, oze maile bikaina bedeinkatuazu, malkoetan pozgarri bedeinkatuazu, malkoetan pozgarri bedeinkatuazu. jauna gure jainkoa bedeinkatuazu, zeru lurran egile bedeinkatuazu, guztien salbatzaile bedeinkatuazu, gure jabe zarata bedeinkatuazu, gure jabe zarata bedeinkatuazu. Jesus jainko semea bedeinkatuazu, gure
Guregatik hil zara, beteikatua zu. aitak piztu zaituta, beteikatua zu. gure artean zaude, beteikatua zu. Gure artean zaude, beteikatua zu. Espiritu Santua, beteikatua zu. bizian bizigarri, beteikatua zu. oze maile bikaina, beteikatua zu. balkoetan pozgarri, beteikatua zu. Malko eta pozgarri, beteikatua zu. Egin dezagun otoitz. Sakramentu salbagarria hartu dugu, jauna. Egizu Maria Virginia doatsua zeruetara jasoaren otoitzari esker, piztueraren aintzara irits gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Mariak bezala jainkoaren hitza bihotzean eroritako hazia bezala gorde behar da. Legamia ore barruan bezala. Jainkoak eta nik elkarrekin lan egitea esan nahi du gordetze eta onartze horrek. Horrela jaunak egindako gizaki berria sortzen ari da pixkanaka. Egin zaigun eskaintza lortu arte. Jainkoaren hitz erabatekoa den Kristori itsatziak, bera iritsi den betetasunera iritsi arte, bidean jarraitu behar dugu. Hori da egiazko jaunarekin bat egitea. Itxaropen hortan jarraituko aldugu luzaro. Agur eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. bere inkazaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Arantzazuko ama Virginia, zeruko erregin handia. Kendu pekatu danen arantzak, jaunaren grazia. Eman jaunaren grazia. Agur zeruen batzuna, arrasaguri horia. Apainturi elare
Jangoiko bera, jantzia. Arantzartean, arantzakabe, arantzangora, jaikia. Agurra matxo, bihotz biguña, grazi beraren jargoia, grazi beraren jargoia. Zoazte jaunaren bakean, Eskerrak jainkoa,